Yuju, champiño y cuadrilla. Yuju. Yuju, yuju. Yuju, yuju, yuju. Yuju. Yuju, yuju. Yuju, yuju. Yuju, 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 yuju. Txiriton, eskerrak aulki bana ekarri duen, Hemen apatz gustora egoteko, Gaur, Ipurdien atxedenerako nazioarteko eguna ospatuko dugu hemen, Zumarragan! Kaixo, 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 kaixo! Aupa Zumarraga! Kaixo! Kaixo! Ongi etorri triki-traka trikitronera! Txirri babalorea, iaiz aulkirik ez duen bakarra. Mirrita Txiribiton, zer egiten duzu ez zuek biok eserita, Azken moda duk, Kusten alduk, Mundu guztia jarrita zagok, Mundu guztia eserita. Iez beste... Ni ere gustora eseriko nintzateke ba, Bai, baina tamalez, ez daukak aulkirik. Bai? Txiribiton, benetan, niretzat aulki bat egingo duzue? Oh, ze lagun zintzoak zareten, benetan! Ai, ze ondo! Ea, Txirri! Ez talibegiak eta itxaron guk esan arte. Sorpresa bera! Sekulako sorpresa hartuko duk. Monumentala, Listo, Txirri! Aulki dotorea geratu zaik, ez da Txiribiton? Zogarria, aulkia baino gehiago, tronoa dela esan nezakeke. Estrenatzeko irrikitan nago! Txirri! Ai. Ire Ipurdi estudiosoaren gozamenerako, inoiz probatu duan, eserlekurik gozoen eta leunena izango du gaurko hau. Ator, eta orain, eseri askar, nire bizkarazpian, gure aulkia pres baitago, ez da gila, baiez! Eba! Zapaburu alenak! Aulki ikustezinaren txantxa berriro sartu didazue. Egia, Txirri, barregarri geratu ez? Hemen Zumarragan? Baita telebistan ere, Aprobetxatu aukera, itzuli da Txirri Hortera. Klikla telebista! Klikla, klikla, piztu telebista.
Logeigarri astuna, divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, zerazu telebista. Klik, klak, biztu telebista. Klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin esasoke da, ez ikusi sobeda. Lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. Programa unak hautatuta ez hipnotizatu. Klik, klak, biztu telebista. Klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Konpelas, beti berdin. Jantzirik ederrenak, txirrirentzat. Eta besteak, afastidiarse. Triste nago. Ere beti berdin, mirri, beti purrustaka. Hemen bakoitzak merezi dugun jantzia dugu. Nik zaldunarena. Zeremonia zuzendu behar dudalako. Txiribiton, nire laguntzailea izango denez, paje jantzia. Eta hi... Ni bufoia. Eta ez dia bufoia izan nahi. Konpelas, triste nago. Tira, mirri, tira. Ala behar dik, motel. Iaiz denetan graziosoena, biurriena, iaiz gauza guztia beti gaizki egiten dituena, beraz? Gezurra! Bai, Txiribiton, adierazpena emon. Penak, potolo! Iba dakitxe ematen duan? Bakitxe ematen duan? Xota bastos! Mirri, argi dago, izango aizela bufoia. Baina entzun ondo. Trikitragaka, trikitroneko errege berriak iristear daude. Beraz, protokoloa prestatzen hasi behar dugu. Lehen da bizi egingo duguna, ensaiatuko duguna izango dira, erreberentziak. Adi! Tira, aski da, mirri eta Txiribiton, 3 batera! Al compás! Eder, orain diskurtsoekin hasi beharko dugu. Nik, adibidez, Aristotelesi buruz jardungo dut. Eta mirri, zertaz hitz egin behar duk? Itzin behar dut. Aitzakia, ba. Sakia, Doraemon katu kosmikoari buruz hitzengo dira. Ondo, Eta Txiribiton? Gastronomiari buruz, noski. Tira, mirri eta Txiribiton, oroi itzazue ondo errege berrien izenak. Erregea, Arturo. Arturo, kulo duro. Eta erregina, Ginebra. Ginebra, culebra. Txiribiton! Ja, jarri zuzen. Arratsaldeon,
Kaixo, intxortako konterria. Ni Arturo erregea naiz. Bai, Arturo. Esan dizuet, ipurdi gogorra dauka, kulo duro. Zer, kaixo, txipiroi kuadrilla, ni Ginebra naiz. Kulebra itxura dauka, bai. Oh, kontxo. Hiru txotxolo magikoak. Melchor, Gaspar eta Baltasar. Zer, ez gaituzue fundamentu zagortu behar? Bai, tira, Mirri Txibiton, agurren ordua iritsi. Ja. Guau. Nolakoa diren errege absolutista hauek, hauek agurtu hauek egurtu egiten dute, Beste bueltatxo bat. Oraindik ez duzuen nire erastuna musukatu? Nik ez dia jarraituko, Maiestate hauek ez dituk nire artea ulertzeko kapasak. Tira, lasai, Mirri eta Txibiton, segituan bukatuko da zeremoniata. Zaudete lasai. Gaur egun handia da, bai. Iretzat izango duen egun handia, Doña Rogelia. Zaudete, Mirri eta Txibiton, gaurko egun hau, historian zehar luze hitz egingo dute gaurko egunaz. Eta gure izenak urrezko letratan idatziko dira. Batez ere nirea. Txirri. Tira, az gaitezen arira. Az dadila bufoiaren espektakulua. Listo! Gora Errepublika! Zaudete lasai, berela bukatuko da, lasai. Arturito, aspertzen ari naiz. Aspertzen? Segi dezala festak. Tonto potolo horrek ez aldu ezer egin behar. Opa, ega, Tira. Barkatu. Txibiton, kitxo, pasatu egin naiz, Ez gero benditu ondura etorri, desterratutago, erbesteratuta. Tira, lizkarrak eta txapuzak pixka bat azteko, bankete eder bat emango dizuegu. Tira.
Ginebrita, txerritxorrek zure antza dauka. Zure nahi duzua mantendu. Eta jaten hasi baino lehenago, nire bedeinkazioa emango dizuet errege eta erregina. In nomine Patri, et Filio, et Spiritu Santo. Urik eix esan dute. Errege hauek esan dute ba, intxortako gaizkilein antza hondi xamarra. Tira. Badakigu gure erregeak nahiko espezialak direla, baina erregeak beti errege. Eta hauek ere merezi dute gure errespetua. Txiribiton, salba! Horezko salba! Eta erreginak, lasarteko jende xumeak ere zuen ospakizunean parte hartu nahi izan du. Horregatik, gozogileak prestatu du tartabana! Eta digestión egiteko, zeru be, ur freskoa baino, Errepublika gora! Ai, amoña, hola, peixoxo, ai, biaxa amoña, papa, biaxa amoña, precioso, ai, mucho bat emango jo. Gora amoña eskatuak! Oso ondo, aizue, baina eskari zeta zando gustatu, baina mirri baino gehiago ez. Mirri baino gehiago ez? Rogatuko dizuet, ze ondo kantatzen duen, Mirri, oraintxe ikusiko dizuze kantari hona den Mirri. Eta hortarego kantatuko dizuet bilantziko bat, San Nikola! Urte berri, nik atorra berri, aukarik ez, nik azorik ez. San Nicolás coronado, con peixores muy honrado, ale, alegría, todo el mundo alabaría. Y aquí estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, zerutik gatoz, botxabadugu baina, eskeran gatoz. San Nicolás coronero, confesero, María Andrés, a la laguna doncellea cantaremos alegría. Borratxean zeiate, zazpietxean zuete. Y aquí estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, zerutik gatoz, botxabadugu baina, eskeran gatoz. Mirri, txiribiton, torri hona. Begira. Telegrama bat jaso dut, Mirri eta txiribiton. Bai. Telegrama bat, bai? Telegrama bat jaso du, Txirri. Begira nola dioen, Txirri, Mirri eta txiribiton. Stop. Olimpiadetarako Euskal Herriko selekzioa osatzen hasia da. Stop. Hasi zaitezte zuek ere selekzio honetan parte hartzeko prestakuntzak egiten. Stop!
Zeine bialidik, trafiko kortzaintzaren buruak, ala? Ez motel, ez. Euskal Herriko Olimpiada erakundetik edo Olimpiko erakundetik bidali dute. Beraz, nahi dute guk parte hartzea. Olimpiadetan. Bai. Txiribiton, kontuz, Olimpiadetan ezindik edo nork parte hartu, Ik esate baterako ezinduk, oraindik ez ditek asmatu hipopotamo selekzioa, Tira. Garrantzitsuna, Mir eta Txiribiton ikusiko dugu nor parte hartzen duen. Horretarako, frogak egin behar dira, az gaitezen frogak egiten. Fuera! Garbi dagoena da, nik ez dutala frogari behar. Zergatik ez, Mirri? Ni munduko bailasorik ederrena eta eskerrena eta listuena eta preziosuena nauke, nik ez dia frogari behar, Mirri hori txorakeri izugarri bat iruditzen zaidak. Begira, garrantzitsuna da jakitean nork balio duen eta horretarako frogak egin beharra dago. Beraz, Txiribiton, jaurtik eta frogak egiten hasiko gara. Jaurtik eta froga lehenik, ea. Kontxo, Txiribiton. Jaurtik eta ederra, Aixe alde zeukan. Mirriren txanda, ea, Mirri. Ne txanda? Bai. Ne txanda. Ai. Ua. Maria Jesus jarri diko buru kaska hundi hori erdian. Ze Maria Jesus eta ze arraio. Argi dago haurtxoak Euskal Herriko selekzioan eta jaurtik eta ordezkari Txiribiton izango dugula. Eta orain, Mirri, lasterketa frogak egin behar ditugu. Lasterketa frogak. Zergatik, Mirrik ez? Dortokak bezalako mantxo da bilelako? Ojo, Ni izan nau ninja dortoken maizua, Ojo, ni supermirri naiz, supermirri! Supermirri! Donatello, etorri hona, eta az gaitezen lasterketa froga egiten, ea. Hemendik, zer? Nik emango dia sarrera. Ik emango du sarrera. Makurtuta. Makurtuta, Bai. makurtuta, ea. Hiru esatean, Hiru esatean. Bat, bi, eta hiru. Baina, trampati alena, behar baino lehenago atera eta irabaziko dirak. Arrapatzen baut, nazkantea, arrapatzen baut. Txibiton. Trampati. Trampati, oin harrapatuko dut. Oin harrapatuko dut. Txibiton, potolon. Hala, pasaut ba. Kitxo. Zer, Mirri, kakolak biltzen, ala? Bai, eta karakolen artean nire lengusu bat aurkitu dian. Ahora se visto. Begira, argi dagoena, Mirri, hau da. Euskal Herriko selekzioan, jaurtiketatan Txiribiton izango dela ordezkari, eta lasterketetan berriz, Txirri! Zer, Mirri? Eta nixen. I piura ona daukan, ez? Bazekit. Ia proposaiz, masajista izateko. Ni parakaidista, ni pentsari, ni gaboi batetik botako, Parakaidista ez, Mirri, masajista! Eta zer da masajista. Hauxe? Eta jaurtilaria, korrikalaria eta masajista dena prest dugunez, az gaitezen prestakuntzak egiten. Hasi! Entzun aldozue, Txirri
Mirrik eta Txiribitonek olimpiadetan hartu behar omen dute parte Euskal Herriaren izenean. Gizajoak, ez dute zer lortuko. Domina guztiak niretzat izango dira eta ez Euskal Herriarentzat. Eta baldakizu zein den nire herria. Melokotonia! Eta ni melokotonio. Eta nork irabaziko ditu olimpiadak? Melokotoniak eta melokotoniok! Esan nirekin batera! Gora melokotonia! Gora melokotonio! Ikusiko dute Txirri, Mirri eta Txiribiton babu hoiek! Zaudete geldi, baina zergatik kontu bili jendearekin, kontxo? Hau jendea da, txori malo baxela ustenean. Ojo, hau neria data. Barkatu, hauek badakizu kontu handirik gabe bilin. Kontxo! Zuek atzarete Txirri, Mirri eta Txiribito. Bai, gukera, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Ba, zuen bilen. Bai. Bai, Euskal Herriko nintzea, melokotonio nahi zuen entrenatzailea. Ba, kontu xibili izen horrekin, Akaso Txiribitoneko eskaingo dizu, Ezen bezala Euskal Herriko ordezkarie bidali naute, ba, zuek olimpiadetarako prestatzera. Bai, Txiribiton badakit izugarri jaurtitzaile hona zarela. Bai, eta zu Txirri korrikalari paregabea bai, entzun dut, bai. Bai, esalde zu inoiz entzun Mirri dela munduko pailasori politena eta atseginena eta jatorrena eta oso masajista ona, bera! Jakina, Mirri hori mundu osoa eta kin. Barkatu, melokotonio esan duzu zure izena. Melokotonio. Eske, zure izenak antza handia dauka Melokotonia izeneko herri batekin. Eta esan didatenez herri hortan oso gaiztoak eta zitalak eta oso jende txarra mendira. Baina kasualidade hutsa izan da, Ez duzte ikusi berri? Ez, da pentsatu. Melokotoiu zaiadi. Pozen naiz Melokotonia, Tira pozen ba, naiz. goazen! Ba, pres gaude, Melokotonia. Goazen entrenatzen aztera. Bai. Ea bat, Txirri, azaitez korrika. Nik korrika egiten hasiko nahi. Zuk esan arte, hori da. Tira, segi! Eta zuk, Txiribiton, ederki, ara azaitez besoarekin, hola, ariketatxo batzuk egiten. Hola, jap, ederki, segi. Horrela, Txiribiton, horrela. Ondo, zondo. Macedonio, Zer? eta nik zer egin behar dut, ba. Zuk aitzazu gimnasia pixka bat tripa hori geizteko. Hau ez da tripa, hau muskuloa da, Gimnasia. Ederki, Txiribiton, ederki. Baldakizu ez zer den hau. 5 kilotako bola. Txiribitonen kaskaizurra txikitzeko modukoa. Segi, Txiribiton. Horrela. Bat. Bi. Eta hiru. Oi. Jakina oso gogorra dagoela Txiribiton, hau eta jatekoa. Segi ariketak egiten. Aizu, Platanonio, ze Txiribitonen goxua sortu dit eta banoa meriendatzera. Baldakizu zen meriendatu behar dudan. Ez. Zurea nahi arreba batzuk, melokotoi batzuk, kanibala nahi zelako, ba! Melokotonio, Zer? nahiko berotu naiz. Paraiz egin behar dut. Bai, ederki. Ara, zure entrenamentuekin, beharko zenuke, nire makina honetara sartu muskuluak sasoitzeko. Hemen barren sartu? Bai, hoxe, hemen barren sartu, eta muskuluak gaztetu egingo zaizkitzu.
Aizu melokotonio, baina, hau! Nola duzu? Ez, oso makina ederra da. Bai, baina hau ez da tramparen bat izango, ez da? Trampa da. Trampa, ez. Hau ez da doping edo lako zerbait izango, ez da? Ez da pentsatu ere, ez. Ez que, nik gauza bat esan nahi dizut. Nik olimpiadatan parte hartzekotan argi eta garbi jokatu nahi nuke. Inongo tramparik gabe. Ez, ara, makina honetan sartu, Bai. eta muskuluak gazteak. Gazte dira, beste dira. Bai, indartsu, Bai, eta... gero arte hau txar. Tira, segi, Mila barra, esker. segi. Akabo, txirri. Tira, laundu idazu esaten. Bat, bi, eta... Ai, demontartxireketan. Bai, galaki deskuido bat izan dela. Baina ez duzu horrelako beste deskuidurik izango, ez. Tira, sartu nire makinara. Bai, baina indartsuago egingo zaitu horrela. Gehiago oraindik, oixe, askoz gehiago. Oso indartsu. Bai, txiriton, bai. Ara, Tarzan zure aldamenean, txoritzu txiki bat besterik ez da izango. Tira, txiriton, sartu. Sartu makinara. Sartu, txiriton. Listo! Orain olimpiadetako domina guztian niretzat izango dira. Tira, esan nirekin batera. Bat, bi, eta hiru! Akabo! Orain nork irabaziko ditu olimpiadak! Melokoto! Mirri! Zer erremontra zabiltza? Meriendatzera nola joan naizen, gero beti kuruska bat egiteko ohitura dut, eta sonambuloa naizenez, ez da gitzer egin dudan, Sonambuloa naizela. Sonambuloa. Bai, sonambuloa. Sonambuloa. Kaixo, melokotonio. Zer egin behar dugu guk orain? Zer egin melokotonio batzu horren lagunei seko altu da Zion ikusten ditut. pasatzen nahi egira, melokotonio. Tira, txirrita, txirrito. Ara, zoazte jubilatuen etxera, kartetan partidatxo bat jokatzera. Zion da txiribiton. Tira. Ala, guazen buzan jolaztera. Simpatikoa den melokotonio hau, ez da txiribiton. Guazen. Segi. Zer egin dien melokotonio lagunei baldakizu ezer egin dien. Ederki, Mirri. Ederki. Gaizki, melokotonio. Tira, Mirri, izan nahi alduzu munduko paiazorik guapoena. Ez. Nola? Bana izeta? Ara, esan nahi dut, guapoena, munduko guapoena, altuena, indartsuena. Hori izan iteke. Ederki. Izatekotan, 10-12 zentimetro gehiago elektrizkidak egaizki etorriko. Ederki, Mirri, ara, altuxeago izateko. Mira, egia esango izu, nik kasi perfecto naiz. Bai. Kasi perfecto nahi, baina pixka bat altuago ondo lego. Bai, ederki, ara, horretarako nire makina honetan sartu behar duzu. Pixka bat luzatu besterik ez, Tira, Mirri, Merkeakoa da zangoak erostea baino. Mirri, sartu. Haizue, inbidi pixka bat badizue zuek ere bai, inbidi pixka bat. Sartu. Mirri, sartu barra.
Mirri! Banoa. Listo! Hiru payaso lerro huekutika! Oh, Mirri! Ai, tipi, Madonna tipona, Madonna tipona. Ea futbol selekziorako hartzen hauten, entzeratzen nahi nintzen. Tira! Ara, altuago izan nahi baduzu, nire aginduak segi behar dituzu! Segi makinara! Etorri! Etorri, sarto! Listo! Olai! Olimpiadetako nagusi melokotonio! Tira, esan nirekin batera! Bi, eta hiru! Listo! Ikas dezagun gertatu zaion Mirri segapotoni! Mirri! Non zaude! Mirri! Hementxe naiz! Tobarura! Kris, afuera estás! Mirri! Zu zara munduko payasori guapoena! Apaxidease. Mirri! Mirri mesedez! Aterako zaitut hortik, baina lehendabizi gauze bat esan behar diazu. Zer? Nola bueltatu beren honetara nire lagunak txirri eta txirbiton. Hori ez, hori noiz ez! Ez, orduan... Ez esango! Orduan berak bezain tontotuta eta ahulduta utziko zen. Hori badakit, hori goiko botoia sakatzen behar. Etorri oso erresa da. Ara, egia entzun goiko botoia sakatu beharren, bekoa sakatu behar duzu, hori bestarik ez datia, atera nazazun. Nola esan duen, beko botoiari eman beharren goikoari eman martxoela, ez? Mirri! Henri tramparik egin, goikoan... Ez... Goikoaren... Bekoaren ordez goikoa. Benaren, ez du importa. Nire lagunak ben honetara bueltatu horretik, lehen da bizi melokotonio pantonio hori, seko hau dut utzi behar daukat. Bakizu egatik? Badakizu egatik. Kalamidade hutsa delako. Eta bau, kalamidade instituzio delako. Eta tentera delako. Guk ere jolastu nahi begun pelotitak, melokotonio. Melokotonio zigun muritxarra dago jaizu. Aizu, zergatik egera jolastuko gupa pelotik. Txoloak! Oraingoan ez du nire helburua lortu, baina ikusiko duzue, bai! Baina, nork askatu du melokotonio? Mirri segetatzen zaio melokotoniori. Seguru babua hoi esan direla. Ze... Zuek eskatu alduzu melokotonio makinetan. Baina eski guk ere jolastu nahi genuen eta pelotitak. Bera baino kalamidadea guazerte zuek. Zergatik, Mirri? Zergatik? Horendik ez zaite enteratu melokotonio gaiztua dela? Oi, guretzat oso simpatikoa da. Segi makinara. Makinara berrekoazen txiribitan. Segi. Ze ondo pasatzen ari geran makinara. Elkano bezala sentitzen naiz. Ai, ze simpatikoa. Segi! Potolo! Hauek paspare itxia behutziko ditut. Esan du, bekoari eman beharren, goikoari ematea? Ai, zuekin naspila ederra daukan tiburuan. Ez pio importa, ni badaki zein godan, badakizu zein godan. Nasketarik izan ez dadin, biei emango diet, eta hor konpon Marianton, lehen baino kalamidadeagoak ez tiraterako eta. Ai, paperas. Ai! Oh! Wah! Ai, segertatuko zitzaien lagunen eizue, baina, segertatuko zitzaien, baina, mira, bau kalamidadea dira, baina, ni baino behagoa dira olimpiada kontutan, eta ridikulu nahingo dugu olimpiadetan euskaldunok, ez badi badira ondo ateratzen. Ai, ederra egin dut. Zer dio, Mirri?
Y tipo mundiala izta. Xue. Mirri beren eta la vueltatu dituan, xue. Bai, noski, Mirri. Eni zuen bani esaten, hori esaten nintzaien, ze ondo. Ba, orain egin berdeguna, Mirri da. Zer? Kontatu behar dizuet, melokotan hori segaiztoa den, eta zer Orain ez dago kontutan ibiltzeko garairik. Orain, olimpiadak asteko zorian daudenez, goazen olimpiadetara, Mirri eta Txiribiton. Olimpiadetara, Jaun andereak, ongi etorriak olimpiadetara. Zuen aurrean dituzue, lanean hasteko prest, Euskal Herriko ordezkariak. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Eta Melokotoniako ordezkaria, Melokotonio! Atletak prest daudenez, lehenengo ariketa egingo dugu. Pisu jaurtiketa. Lehendabiziko taldea Melokotoniakoa izango da. Presta zaude, Melokotonio? Bai, gara Melokotonia! Bat, bi eta hiru. Oso jaurtiketa ona egin du Melokotoniako parteidea. Hau ganditu behar duzuen, Mirri eta Txiribiton. Bai. Bigarren Euskal Herriko selekzioaren txanda. Presta zaudete, Mirri eta Txiribiton? Mirri, animo. Bat, bi eta hiru. Jaupa Txiribiton, oso ondo. Oso jaurtiketa ona. Jaurtiketa probaren irabazleak Euskal Herriko taldea. Mirri eta Txiribiton! Galtzailea Melokotonia. Urrengo ariketa, korrika saioa. Presta zaitezte, mesedez, Txirri, Melokotonio eta Mirri. Mirri, ire bai, tira! Bai, Gogoretzazue, 5 buelta eman behar dizkio zuela plazari. bai, bost kontatu. Presta zaudete? Bai. Atzera, Melokotonio! Bat, bi eta hiru. Hiru! Trampatia! Melokotonio esan du, lau eta bost falta dira. Txirri, beratik oso gertu. Bost esan duela. Txirri, animo! Trampa. Sigi. Pasa dut! Txirri lana bizigeratzen eta Melokotonio beratzetik oso gertu dabil, baina Mirri oraindik oso urruti dagoela dirudi. Animo, Mirri! Las olimpiadakin. Txirri lana bizi jarraitzen du, Melokotonio bere gertu oso gertu dabil. Eta Mirri, nun dago Mirri? Hemen dago Mirri, korri, harrapatuko dituketa. Txirri lana bizi baino. Melokotonio krampa egin du eta lehen da bizi geratzen da. Animo, Txirri, altxatu! Ai! Jarraituko aldu Txirri karrera. Bi. Txirri, heldu. Bai, Mirri, Hemen dago Mirri, Txirri laguntzeko. Baina oraindik Melokotonio lehen da bizi. Txiribiton. Sartatzea! Guazen, Mirri, guazen! Orain Txirri eta Mirri lehenak karreran. Nor bukatuko du lehen? Melokotonio, ez dirudi Melokotonio izango dela. Guazen, Mirri! Lehenak, Guazen! Txirri eta Mirri, Euskal Herriko ordezkaria. Lasterketa frogan, irabazleak Euskal Herriko taldea. Itxoin, eginkizun garrantzitsu badaukat egiteko. Macedonio. Zer? Bapo, Mirri! Hau ez da horrela geldituko ez! Ai. Ikusiko duzue! Txintxoi aterako zaizu bai. Joku Olimpikoen irabazleak Euskal Herriko taldea. Jupi! Galtzailea Melokotonia. Orain, jaun Andreak, Berdizkigute. Bai. dominak banatzeko garaia da. Nominak banatzeko garaia. Lehenengo eta urrezko domina Euskal Herriko taldea. Txirri, Mirri eta Txiribito. Bigarren Melokotoniako Melokotonio. Melokotonia bertu ez denez, urrezko domina jarriko zaie, Txirri, Mirri eta Txiribitoni. Txin, no politeko da. Bueno, bien hecho. Itxoin, no politeko da. Itxoin.
bero bat, gure irabazlei! Kampion! Dena Mirri esker. Hunkigarria guretzat, une hau. Eskerrik! Bai! Guau, Emaizkiak zuen dominak edo prejitu ingo zaituzte. Zeira? Melokotonio jauna, Zer? gauza bat esan nahi nizuke. Zer? Utziko aldidazu komunera joatea! Oi. Zeira! Zuen dominak! Azkar! Txiribiton! Karri zurea! Mira! Ekarri! Lortu dut nahi nuena! Gora Melokotonia! Baixo! Gora Melokotonia! Aixu, paraguaio jauna. Zer? Ira, izta ofenditzegatik, baina nirea politxagoa da, Bai. Nire politen ematen diate, hona nahi zeo, bai. Berdea, bai. Nahi, txain probaten berde. Txain bizkar. Berdea ere politxa da, Bai. Ze dotore! Ez dakit. Amorro ematen dit zuri ematea, baina agian politena gorria da. Politena gorrian, ai, hautzea superbatze. Ai, ezin dutik. Txinton! Gorria, gorria, bai. Gorria oso polita da. Bai, ez dakitze. Berdea ere. Begira. Melokotonio, begira zer dudan eskuetan. Zer! Utzik akean. Zure traste hau! Altxe eskuak zuk orain. Mirri, kendu izkio dominak. Txiribiton, ekartzak bere makina gaizto hori. Ekartzak Txiribiton. Orain ikusiko dugu zer egin behar dugun zurekin. Mirri, Txiribiton, zer egin dezakegu orain? Berak zahartu egin nahi izan gaitu, ezta? Melokotonerekin, zopa, ingo du. Zopa ez. Badakit, berak zahartu egin nahi izan gaituenez, guk gaztetu egingo dugu erabat. Nahi alduzue? Bai! Zahartu makinera! Zahartu makinera, Melokotonio! Eman honi, kontuz. Ojo. Txiri, mostu, akaso Nahiko izango alda. Eskatxo bat gehiago. Ea zer gertatu den? Ai. Melokotonio! Nuntza... begira! Begira non dagoen! Nortzara zuen mutiko? Melokotonio! Melokotontxio, esan baduzu melokotontxio. Eta orain txintxo altzara? Bai, orain txintxoa da. Ni badagi zer onena txintxo izateko. Zer? Hemen txustea Gasteizen eta hemen horrek seguro lagunduko diotela txintxo izaten. Nahi alduzu hori egitea? Hemen txutziko dizuegu ba. Gasteizen zuek ondo ezi ezazuen eta hemendik aurrera gizon hon bat izan dedin. Ados? Hala, txero bat eman diezaiogun, animo emateko! Agur Melokotontxio! Mirri eta... zer? Eta dena, Mirri esker. Ni esatean nikoan, hemen Gasteizen ditugun haurtxo guztiei eskerrak irabazi dugula gaurko abenturatxo hau ere. Gaurko olimpiada! Beraz, Aixa txerri, baina orain beste hoxao falta seguk irabaztea. zer? Egu berritako olimpiada irabaztea. Bai, nahi alduzue gurekin batera olimpiada hori irabazi? Eta olimpiada hori irabazteko gauzik onena agian kantu egitea izango da, ez da? Olentzero hori egingo diogu kanta bat? Tira ba, Olentzero! Olentzero panzaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera.
jaio dela, lasterka etorri da berri ematera. Horra, horra, gure oentzero, zita hortzetan dura etxerita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxoekin, birak berendatzeko tiarroakin. Olimpero buru handia, entenimentu jantzia, bartarratzean edan omen du amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, olentzero gurea ez dindugu ase, bakarrik handizkigu 10 txerri gazte, saietxita Solomo makina bat este, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Horra, horra, gure oentzero, zita hortzetan dura etxerita dago, kapoiak ere baitu arrantzatxoekin, birak merendatzeko tiarroakin. Olimpero buru handia, entenimentu jantzia, bartarratzean edan omen du amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, olentzerok dakarki atsegin kapoza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza, egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarrotza. Horra, horra, gure oentzero, zita hortzetan dura etxegita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxoekin, birak merendatzeko tiarroakin. Olimpero buru handia, entenimentu jantzia, bartarratzean edan omen du amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, Olentzero begi gorri, non harrapatu arrai hori. zurri olako arkaitzetan, bartarratzeko 11etan. Begirazak nondik abilen txiribiton, de Montre. Zuek beti traba egiten, gora festa! Gaur ere gaizki hasigatuk, de Montre, desastre! Desastre, ni kokote daño nau gauzak ondo egite az. Oh. Aspergarria duk eta gaina lertuta geratzen hau. Alfer utxa, nahi alduk txiribitonek besotan goxo altzea, eta nik biberoitxoa emango diat, Nik ganorazkoa atsedena behar diat, Jubilazioa, insertxo eta benidor topera! Txirenan bezedez, Euskal Herriko ipurdirik maitatuena, famatuena, eta hauki sistin horretan esertzen nahi duk babolio. Argizagok, adarra jo nahi didak, baina supermirri ez duk leloa, Aizak, niri oso eroso iruditzen zaidak, eta praktikoa gainea. Txiriten, utziko aldi da niri probatzen. Stop eta stop. Norentzat egin du txiribitonek aulkia hau? Niretzat ez da? Beraz,
neronek probatuko diat. Ez da pentsatu ere, neronek probatuko dia. Ni etxeriko nauk, eta kitxo. Bai. Nik probatuko diat. Nik. Puntxo. Estupendamente! Txilibitón, behingoagatik, eta jusko erabaki hartu duk. Adiskide zintzoa izgero, Mirri eta bere ipurdia! Joperas eta joperas! Adiskide maltzurra, Txilibitón! Sekena, traidorea, txikinoxoa daena! Bale, kokodrilo jale! Lehen ere, barre galantak indituk nire kontu, ez da? Orain odolkiak jaso dituk ordainetan. To! Kantuan azteko ordua dela? Nork erabaki du hori? Bai, kantuan azteko ordua dela adierazi du Txiribitonen erlojuak. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Goiz txintan lopetean, niko xonakoenean, esnatu nau txirriñak, gordena esmantapean. Ring, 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 ring. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Eguzki erlojua etxaurreko paretan, lainorik ez badago, isilik lan eta lan. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Eskomotorrean dut erloju modernoa, alarmak jotzen badu, laiztere etxera noa. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Ordu bata, ordu biak, ordu eroko zita, kukua egatzen da, bere abia utzita. Kuku, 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 kuku. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Erloju altuena da elizorrekoa, Horrat luzeak eta zenbaki handikoa. Din-don, din-din-don. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Konturatzen altzarete nor naizen? Bai? Nor? Bond! Mirri Bond, agente sekretua. Kontxo, ara nor dagoen hemen? Baionako subprefekta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta.
Barkatu txirrispio, Barkatu, baina mirribond nau, detektibe, hau sarta! Hau isilik! Hau kontatu berra zebe, Aizue, harrigarria, Mundu guztiak daki, ni naizela Baionakoa, ezta? Esan diat, begira. Baionako subprefekta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Bai, Matixari kontatu berzio, guazen. Matixa! Entzun alduzue, Zer deitu didaten, Subprefeta, ni pentsar, Mundu guztia daki, mirribon, agente sekretua dela, gutxienez, tenientea. Beira. Baionako subprefekta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Azitxura! Kasketa buruan garrita bai, guazen. Aizue, nik ez dut Baionako subprefeta izan nahi. Dopeguana! Nik zu ezagutzen zaitut. Badakit nor zaren, badakit, ez dut. Baionako. Subprefeta? Exactamente! Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Ojo, gaizki hasi gara, Gaizki baino okerrago. Oso gaizki! Kaifas, kontuz, Polizia zorrotza nauketa, Bai, ala esan diate. Oso zorrotza zarela. Horixe, tenientea eta abaltzisketakoa. Gezurra! Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Akabo! Nik ez du Baionakoa izan nahi, eta ez dut subprefeta izan nahi. Eta martxaut bain jarraitzen badugu, denok atxilotu egingo zaituztet. Delinkuente mutua. Bentsatik ez duk memelokeriarik esan alizango, Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Triste nago!
triste zaude, ezta? Bai, oso triste nago. Oso kutrea da Baionako suprefeta izatea! Adiós. Aserretu egin zara, txikitin. Suprefeta, eraso bizia! Traidoren askanteak aurpegian barrein diazueta. Tira. Bai, txibitoan. Arrazoia du, begira, Mirri. Zerbait kantatuko dugu, eta horrekin segituan pasako zaik, Bai, ze kantu ingo diagu ba? Ze kantu ingo diagu ba. Adibidez, Baionako suprefeta! Ni pentsar! Zeintxoa izan nintzen. Zeintxoa izan nintzen jaio berria, ez gogoratu arren ez dutantzia, aitaren lastantxoak amaren irria, hor daude, oraindik, nigan biziak. Zeintxoa izan nintzen jaio berria, ez gogoratu arren ez dutantzia, aitaren lastantxoak amaren irria, hor daude, oraindik, nigan biziak. Bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Orain hasi egin naiz umeko eskorra, batzutan hori ere nahiko egoskorra, tarteka ere bada niretza xinkorra, alare, ni beti, buruko gorra. Orain hasi egin naiz umeko eskorra, batzutan hori ere nahiko egoskorra, tarteka ere bada niretza xigorra, alare, ni beti, buruko gorra. Bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Urte gutxi den barru bihurtuko naiz gazte, heldua izateko ez da faltain beste, bizitza ona izango dut alaxe uste. Horretan, neroni, banaiz lankide, urte gutxiren barru bihurtuko naiz gazte, heldua izateko ez da faltain beste, bizitza ona izango dut alaxe uste. Horretan, neroni, banaiz lankide, bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Zahartu egingo naiz eta simurtu, ajeak tanekeak ziurrugaritu, noiz baitere hilko naiz hori seguru, esango, dutagur, merezi izan du. Zahartu egingo naiz eta simurtu, ajeak tanekeak ziurrugaritu,
Noiz baitere hilko naiz hori seguru. Esango, dutagur, merezi izan du. Zemirri, oraindik lehengo ipurdikoaren ondorioak sufritzen. Iraso zikina izan duke, traizioa. Eskerrak tipo gogorra naizen, baiet, Bai. Aizak, Mirri. Ara, hemen jendeak gubion kontu barre galanta bota dizki, koinarte. Ziru ditzen zaik txiribitoni ziria sartzen bazio. Primeran! Izugarri gustatzen zaidak, txiribiton bazilatzea! Bengoz, kategoriako ideia izan du! Sentitzen diat, baina kantuen egiteko nekatu egiak eudek. Ziplo eginda, Txibiton, zergatik ez dukik bakarrik kantatzen, Mok. Bentaja nabarmena daukak, Desafinatzen baduk ere, inorez du konturatuko! Ze? Ikere eseri nahi duala? Txiribiton sentitzen diat. Zergatik ez duk lehenago abixatu motel? Orain, ez duk iretzako aulkirik geratzen. Txiribiton, Euskal Herriko aulki guztiek greba oroko rabiatu ditek, Ez ditek, ire ipurdia eutxi nahi, arrisku laborala hundia duk eta... Beraz, tente egon beharko Liburu bat! Euskararen hiztegi orokor eguneratua? Hemen nire muturren aurrean derrepente azaldu da? Hau magia da, miraria! Nire bizkarra! Pera, txiribiton, Ederki engainatu du txirri, Ba, boli horrek beti, iztegietan izan dik galbidea, Amona Martxelonek propinatxoa bidali dit. Litxarreria mordoa erosiko dut. Txorroko. Tak. Giltzuruñan lertu dizkida, hipopotamo! Txiribiton, potolon! Utzi alperkeriak eta hasi kantuan berehala! Potolon, txiribiton! Txiribiton, itzela aiz, txiribiton. Lehendabizi matxakatu egin gaituk. Eta orain, perie da joan nahi duke? Nik baina pen,
Itxarriak erosteko txampona basaukea, guazen Santo Tomaseko feriara! Santo Tomaseko feria, txorizoa eta gogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Abenduaren 21, Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Pobreta beratz jende askori, maisak ordatzen zaiguna, festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Egun horretan pentsatzen bada, feria ikustera joatea, beldurrik gabe etorri lasai, zabalik dago atea. Goizean plaza ikusiko da, gauza ederraiz betea, falta duena zerbitutzeko, badago borondatea. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Txirri, orain bene-benetan ja, amaitzeko geudek eta egia esan behar diagu, Egia, berdaderoa eta xertoa. Zer? Urte osoan xear, gaizto xamarrak esan gaitukirekin. Eta ni berriz, zintzoa baino zintzoagoa, ezta? Zintzoa, hori aitortu beraz, zintzoa ez. Aingerutxo bat, Txirri, aingerutxo bat esan da. Bai. Aingerutxoa izateko gauza bakarra falta zeik. Zer? Egoak, baina pentsatu diagu, omenaldi moduan, txiribitonek jantziko izkik egoak. A ber, ze guapo dagoen txirri egoa jantzita. Ze mauz dago? Dotorean nago? Potón? Nere egoekin? Ze ondo. Orain, benetako aingerutxo kompleto izateko? Bai. Gauza bakarra falta zeik. Zer? Egan egitea bai, honik uste gure magiaren bitartez lortuko degula. Ingo diogu denok zerbait magia bere. Mire txiribiton! Mire txiribiton! Altza Felipe Trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalala, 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 trulalala. Simple.